baia honek konbentzitzen zaituen. Boterea, guretzat izango da, ezta? Aizea bihurtuko da ero, zure eskuetara iritsiz gero, zuarekin lurrale horturik, edo urarekin uteraturik, asko daztu zarete gai izango. Zetentu batean urtik, aldatu ez da dut. Uzaetatu batean behiko, dena okertu da zure erruz. Zure indarra ez da nahikoa, trebezia baino duzu goa. Ondorioak, pentsatu gabe, hori baino.